Bat, bi, eta hiru. Atzo erosi. Kriston bizikleta, bizikleta hartu, nun galdu, nun oreka. Lantzen duen guztia jolasen bidez baldin bada, etzea izuzenean esaten, bueno, zatoz eta euskera landuko dugu beste ordu betez hastian. Hola bai ez dituzula erakarriko, eskaintzen diegun konfiantza eta adarra jotzeko moduak eta kantidadetik hasita ere, 6-7-8ko bertso eskola bat edo 25 aurreko talde bat ezberdina delako, bueno. Eta bestian, zuak bilu zen dara bizikleta? Kopeta. Nire esperientzien arabera, nahi asko gustatu izan zen nire ikasle bat ikustia hautza gainean kantari, eta ikustia bapatea nahi dela, gozatzen nahi dela, lortu dula. Eskerrak ematea, sorta bat idatzi dulako eta balio izan diolako kezka bat edo amorru bat edo askatzeko eta nolazpatxe bideratu ahal izan dula bertsoa gintzatik eta terapeutiko izan omentzen beretzat eta oso guztiak aldik omentzen da, abe jondeiola. Eta aberatsa da, guri irakatsi zigutelako garai hartan zer nundik jun zitezken gure bertsogintzako pausotxo haiek, eta noski guk ere jaso genuen aurrekotatik, ondorengoei aplikatzia zoragarria da, eta hoi da trukotako bat edo hoi da oinarritako bat, gero ere hala izan dadila.